Nahi dira nahi bozu lur batzuk babestu, eta orduan lur hoiek izanen dira gehienak egoan, gehienak eremu batzuk ikaragarri naturalak eta nun bizi diren bara, autoktonoak eta nun baden jende bat bizi, ondoan, beraz beste 160 magian, nun baita, ba sistemak seitzeko orain arte bezala. Eta haiek erraiten duten, eugi hori dela, haien hitzak hartuko ditut, baina Kristobal Kolonez geroztik izandako lur lapurtze handiena. Izango litaikela neugi hori.